Alexander Altuna, Bake taldeko kirol zuzendaria, albiste atera da, Bake taldeak ez du hurrengo urtean jarraituko, eta horrek, keska handia eragin du orokorrean afizionatuen txirrindularitzaren inguruan. Nolako da zure ikuspuntua, nola ikusten duzu kategoria hau? Egia taldean barrune bai, notizi txarra, ez da, pena handiakin hartu deuna, eta, aurrera behiratu beharra dago, txirrindulari aukerak eskaintzen saiatu datorren urtea behida, eta, ez dago besteik egia esan. Flexio puntuan gaude? Azkenen talde bakoitza bere egoera pertsonala dazka, eta gure taldean kasun, momentua iritsi da, eta ez dago besteik. Azken egun hauetan esaten jungeana, ez da, taldeak erabaki bat hartu, atzera pauso bat emateko eta juvenilen kategoriakin zentratzeko, eta, erabaki hartu da eta respetatu behar guen. Junior mailari begira daude orain denak badirudi, Bake taldeak horrelako talde indartsu bat atera nahi du, junior asko zuzenean profesionalentara pasatzen ari dira. Hori etorkizuna, juniorrak afizionatuzatzea eta maila hori semiprofesionalismo kutsu hori ematea? Ez da azkarregi da gauza hauek esateko, ez da, azkenengo urtetan bai ikusi dut tendentzia handi badaola juvenilitatik zuzenen profesionaleta pasatzen nahi diala. Atzo bertan Lidl Trekek aterazun, kontinental mailako talde aterako gula ere. Eta, azkenen ikuste dut tendentzia nabarmena hori dela, eta Worldtourreko taldeak kontinental mailako taldek ateratzen nahi diala, behaien formakuntzako txirrindularik horri izateko. Orduan, tendentzia ikuste dugu hortik handi joala, baina guantxe bertan azkarregi da esateko, bidea hortik handi joala, hurrengo urtetan ikusi beharkoa nola evoluzionatzen duen honek. Markel Lirizar, Trek taldeak berria eman du, Worldtour taldeak asko ematen ari zareten berria, afizionatu baino development, garapen talde bat zuertu nahi dezuela, zu izango zea horren arduradun, zein helburu dakazue hori egiten nahian? Egiz esan prozesuen ikustu da azeleratzen duela, ez dakit honeako txarreako, eta apur bat bultzaketa dutzu zeure talde eukitzea, ez da, azkenean zaila juvenietatik fuerte datozen txirrunde isak hartzea, ja Worldtourreko estruktura gehienek bere ekipo development duke, eta azkenean noen Lidlen etorrerakin, hori azelera benda, ez da. Momentu txarra diez, azkenien honek piramida bat da, eta juvenilek onak Worldtourrera batzuk pasatzen diez, beste batzuk Continental Pro ekipotara, eta beko ekipuek fitxaketa barik gelditzen diez, ezta? Lehenengo fitxaten egiten dabenak filaliek diez, baina hortik gero beraka joten basa, korredoriek ez dauz, ezta? Eta orduen ni uste dut zaila izango dela datorren urtetan Abertzelandoien gauzen lekuen Abertzelandoien gauzaz ikusten dela korredore gabi barik geldituko garela. Egoera ez da oso xamurra, ondela aste batzuk Bakek esan zu netzula jarretuko horrengo denboraldian, eta hori beti notizi txarra dira, ez? Gure partetik gehozta zailagoa da, zailago egiten zaigu patrozinade berriak eta taldi aurrera teatzia, eta alde hortatik baita ere pixkat prekupatzeko arrazoia daude, ez? Gaztiak eta iruditzen zaigu leku bat behar dutela zu interes maila lehiatzeko, eta filialak dituzten ekipuak eta tampoco pueden coger junior guztiak, ez? Orduan iruditzen zaigu pixkat egoera delikatua dela eta ikusi beharreko gauza da hurrengo urtetan nola dijoan. Bake taldearen desagerpena ez da albiste ona guretzat, ez? Talde guztiak hemen Euskal Herrian beharrezkoak dira, txirrindulari guztientzat aukera bat izateko, eta egoera ez da oso ona. Egi da, Bakeko notizia oso txarra, ez, danantzako, hainbeste urte gaina txirrindulari laguntzen, Bake bezalako talde bat desagertzea pena handia eta hutsune handia utziko dute. Eta, afizionatu maila egi da aldaketa bat datorrela, ez aurten baizik eta pixkanakaia Europa mailan juvenile mailatia korredore hobentsuenak bai kontinentaleta eta bai Worldtourreko kontinentaloean filialeta pasatzen ari dira.
Eta bueno, nik uste ziklo aldaketa bat bezala datorrela, gaztetatik ja juvenile bai kadeteak aldaketa hor dator eta ikusiko dugu ez, doa di joan, ze kamino hartzen don eta gure afizionatu maila hau, nun geratzen dan. Danak junior kategoriari begira daude, badirudi orain juniorretik danak profesionaletara jauzia egin behar dute edo zuek bezalako filial talde batera, ez? Bai, hombre, egi da batzuk salto egiten ari direla eta nivela handi ematen, baina egi esan Euskal Herri mailan ikuste txirrindulariak pixkat zago datoztela, lasaiago, eta nik uste kategoria oso importantea dela eurentzat ez, bai estudiatzen ari direlako, bai oraindik juvenietan ez dutelako entrenamentu oso gogorrak ematen, eta pixkanaka nik uste gu bezalako taldeak oso importanteak direla, eta pixkanaka jumar dinerentzat oso importantea. Hain ondo prestatuta datoz juniorrak? Ni uste dut ezetz. Pasatzen dana da, dana gure dabela fitxaketak egin gazteenak eta gero fitxaketa horrik ekipoen eukin, bai onak izen ero ez. Onak izertzen badiez, urte gehiago egongo diez Worldtourrien, baina onak ez diez taratzen, kanpora joango diez. Eta 3-4 urtetan egongo diez korredoriek, 22 urtekuek ekipo barik. Igual 4 urte Worldtourrean egonda, 22 urtekin eukinje eta ekipo barik. Eta ni uste hori ikusiko dela hemendik 4-5 urtetara, ezta. Bake taldearen albiste ezagututa, non gehatzen da bake edo eulenduk bezalako taldeen egoera? Bai guk eta baita filialak ere, filialak joeten diez joinetara eta ezin jabez beraiek fitxaketa bat egin. Ni uste dut ez garela gu bakarrik, ez garela ez filialak bakarrik, beste danak igual da, ni uste dut reflexio handi bat egin bedabaila, federazioek ez bakarrik Euskadiko federazioek, estatuko federazioek batzar bat egin bidabiez, hemendik 4-5 urtetara, igual egongo diez bakarrik 4-5 ekipo afizionauek, eta hori 4-5 ekipo afizionauek egoten badiez, gero ez da biez urtengo korredorik, hori seguru. Zuek talde indartsua zaretela estatu mailan, baita ere Euskal Herrian noski. Kostatzen da zaizue, zenbait junior fitxatzea hurrengo urteetarako, junior honenak iaia zinezkotzat da zuek fitxatzean duela urte batzuk, dena junde zutela zuek Okaja edo laboral bezalako proiektuetara. Bai, zaila da, oso zaila. Orain, ikusten dute junior oberenak, kontinental mailako ofertak dute eta ikusten dute beraien formakuntzarako pauso ona dela eta alde hortatik apostua egiten dute ez. Afizionatu mailako talde indartsuenak filialek esan gabe esate dute oso zaila izaten dela fitxatzea. Zuek talde apalak zarete, ez zer nolako buru haustak izango dituzuen fitxatzeko eta talde duin bat ateratzeko. Bai, argi do bai gaztiak eta bai suelderetan duzten txirrindulariak errexagoa ikusten dutela filiala duten filialetatik pasatzea profesionaletara. Baina, azkenian iruditzen zaigu gure ikuspuntua da, txirrindulari bat ondo biltzen baldin bada, daun ekipuan dagoela beti estakatuko dula eta ikusten da, txirrindulari bat ondo biltzen baldin bada, fijatu behar duen jendea fijatuko da behangan. Hemendik Euskal Herritik pixkat beldurrakin ikusten ari da, bake taldearen desagerpen hori dana zalantzan jartzen digu. Beldur hori justifikatuta dugu, nola geratzen da gure txirrindularitza eta kezkatzen ez zaitu gurean egoera? Gure txirrindularitza azkenean arazoa da, baken kasuan azkenean ez baldin bazauz profesionaletako talde batekin lotuta, azkenean inbertsioak ez dagoela retornoik ez hau da txirrindularitxek ez dielako pasatzen. Pentsau, ez bakarrik Worldtourrean arazoa izango dut, Euskaltel Euskadi bere taldeako, Kenfarma beriako, Caja Rural beriako, Eolog beriako, orduan askotan arazo hori da, ezta? Ekipo profesional danak, ez bakarrik Worldtourrak, bakoila estruktura dator gaztetan eta askotan zuk espaldimokotze aukera hori behualetza erakargarrixa, ezta? Juniorrentzako eta hori da nik uste arazoa. Uste dut, azkenean futboleko itxura batzuk gabitzek ekartzen, ezta? Hau da, pentsau ez dakit, Amore eta sekulesta izango Bilbao Athletic emoko erakargarri ez, eta Amore egiten zornotzan dirua gastatzen den sponsor horrek, esango, neixo Bilbao Athletic, eta orduan geixen dakona beti geixo dako.
Eta zoritxarra txirnolitzen hori paseien gu, Lidl Trek moan, oina aurrekontu askoako, eta ekipo development oso fuerte ingeke, eta gainera kargarri xebaga, eta orduan korrare juniorrenak, normalien, nahi xeokoa, gurekin, UAekin, o Jumbo Vismaken jutea, ez da, orduan, bai de gisa, arazo bat sortzen da, baina ni beti izaten da, gu azkenean arazoan partega, ez, eta soluzio momentu enten, ez da erreza, ez da. Euskal Herriari begira, filialek ere agian gehiegi bere ganatzen dute gure azterketetan. Bueno, ikusi beharra dago, azkenen bakoitzak bere lan nahi dula eta bere txirrindularik lotute eduki nahi ditula, eta egia da azkenen botere hori daukatela talde bakoitzak 25 txirrindulari hartuta, Euskal Herri mailako 50-60 txirrindulari hobenak beraiek hartzeko aukera daukatela eta gainentzekoan gainentik daudela txirrindularik aukeratzeko garaien. Baino, errespetatu beharra da, azkenen bakoitzak bere lan nahi dula eta beraien puntutik normala da nahi izatea. Ni uste dut askok geldituko diez kontratu barik, 22 urtekin eta kanpoen geldituko diez. Eta gero, 4 urte pasata gero, afizionaton egongo diez taldiek korredorik horrek hartzeko, ez dakigu. Eta hori da problemia, ez dakigula zelan joango dan datorren lau urtertan. Eta horregaitik ni uste dut batzar bat egin bidabela, bai federazioek eta bai amaterrengo taldiek, zeo zer egin bidabela, ez dakit zer, nik buruan dekot zeo zer, baina horrek federazioek ikusi bidau. Zer kasu buruan? Ni uste dut, azkenien egin bidabela juniorrenean azkeneko urtiek kendu. Eta egin bakarrik urte bat juveniletan eta segiduen afizionatu pasata. Eta segatik hori, lehenengo urtean juveniletan, ni uste dut zailagoa izango dela World Tourreko taldiek korredoreek fitxatie. Eta gero, bigarren urtie juveniletan izan dekuek amaterrean korritzen badiez, azkenien nivela desberdina da hor afizionauen. Eta orduan ikusiko da, korredori horriek ez dabela hainbeste karrerak irabaziko, ero ez dabela hain aurrien egongo lasterketan. Eta horregaitik, ni uste dut, soluzio bakarra niretzat hori dela. Bueno, esaten izun, ez da, ikusi beharko da, World Tourreko talde hauek beraien kontinental talde horiekin ze evoluzio daramaten, eta hemen, ikusi beharko dugu nola evoluzionatzen honek, bai gure filialekin eta gainentzeko taldeek beraien lanian jarraitzeko nolako aukera dauzkaten. Bueno, betiko lanak ez, azkenean txirrindulari gaztiakin lan egin, beti Gipuzkoako pelotoian zentratuta, eta hoxe ez, aldugun bitartean tropelian segi, lan egin eta txirrindulari gazte eta Gipuzkoarrai laguntzen segitzea. Bai, egie da, filialak min egiten dutela fitxaketa garaietan, erresago fitxaten dela korredoreak ekipo indartsuenetara jo nahi dutelako. Ikusi behar da, baita ere, esan deten bezala, korredore asko kostau egiten zaiela juveniletatik pasata lehenengo urteetan, eta nik uste guri iretokoko zaigula, ez? Kontinental geroz da gehiago dare, filial gehiago dare, eta nik uste esan dizuten bezala aldaketa badator, eta ikusiko dugu norantzan zein izango den. Zein da zure postua, hemendik 4-5 urteetara nola gongo da gure txirrindularitza? Bueno, apustua gu garbi daukau, ez? Euskal Herriko gaztei laguntza hobena eman, indartsuen nahi behintzat posibilidadea guain Euskaltelekin daukagun elkarlan hori landu eta aldien indartsuenak, gazte indartsuenak euskaldunak tokia eukitzea Euskaltelen o beste ekipon baten. Hasieran esaten digun, zuk ere zalantzak dituzu egoera hau nola bideratzen ari den, ez? Bai, egiz esan azkenean esan dakoa ez dakit argi dago ez dela ona, ez da hor dauzela babesle asko, bakede kasu, beruen inbertsioak, errentagarria ez baloratzen dagoena, ez da azkenean ez diru atletik, ez proba sentimentu atletik ez pasaiak kapasa inor profesioneta pasatzeko, normala ez, momentu baten erabaki hori hartzea.